Aian gaude, Andatza auzoan, Aia San Pedro bailaran, Aristerrazu baserrian. Eta gaur daukagu denboraldiko azken eguna, hemen erromeria egiten da igandero. Aspalditik datorren ohitura da. Bertan baserriko Juan Mari Azkuek kontatzen digunez, bera txikitatik ezagutu du hemen erromerian, bere osabak eta antolatzen zuten garai batean. Auzotarrek laguntzen zioten, gerora sortu zen Andatza Erromeri elkarteak, erromeri hauen antolaketakin segitzeko. Gure aurretik egondu dire elkartean bai Juan Mari Azkue, Martxel Ansa, Jose Alkain, eta baina azken urtetan lekuko hartu diogu generazio gazteixiagoak. Saiatzen gara iganderoko ohitura zaharra hau mantentzen, eta gaur egun hauxe da iganderoko erromeria mantentzen duen leku bakarra. Igandero urrian hasi eta ekaina arte erromeriak izaten dira igande arratsaletan, arratsaldeko 6-etatik 9-tara. Jendetza elkartzen da, Euskal Herri guztitik hurbiltzen zaigu jendea, ikusi bertzerik ez dago ze giro sanua dugun, errespetuzkoa. Igandero bikote, hirukote talde desberdinak etortzen dire. Igande batzutan 2 bikotez osatutako erromeriak ere egiten ditugu. Horrek ere pixkoa laguntzen du azkenean hau ezagutzera ematen eta jende desberdina plazara ekartzen. Segun soinu kolean nongoa dien, bere alderdiko jendea ere gehiago hurbiltzen da. Bai jotzaileak, bai erromeri zaleak Euskal Herri osotik gerturatzen zaizkigu. Indarrian dagoen plaza bat dela, jende heldua, gaztea, denak elkarrekin dantzan, eta giro polita da. Donostiako baserritarrak eragin ezten dizkigorra. Aigolak dira gazten da zarrak, danak dira karnose maiztarrak, eta noiz duazten, galdezka gabiltza baita hasten, baino ez dira guapo ez deduzten, biden txandria, abandonera banda ez dira bondia, biden txandria, abandonera banda ez dira